Egunon, eskerrik asko gaurko ezoiko osoko bilkura honetara etortzeagatik eta parte hartzeagatik. Barkatu izan dugun atzerapen arrazoi teknikoetan oinarrituta dago. Eta gaurko bilerarako deialdia egin genunean, egia esan, goizeko 8:00 planteatu genuen, ustez puntu bakarra izango genulako, hau da, 3. puntua dena. Lehengo eguneko udalbatza egin zenean eta bi gai mai gainean gelditu zirenean, bi horiek integratzea pentsatu genuen. Egia da, beste pleno guztiak bat izan ezik, arratsaldez egiten baldin baitugu, ere, oraingo honetan goizez deitu dugula. Benetan, izan da, hori pentsatuz, 3. gai horrek duen garapenagatik gai laburra izan zitekeelakoan, eta horrela pentsatua genuen egitea, eta gero bestiak erantzi ditugu. Deskuidoan horrelako besteren bat gertatzen baldin bada, saiatuko gara arratsaldez egiten. Atzo jaso nuen eta kexu bat horregatik, eta pixka bat azalpena uste dut ematea komeni dela. Ondo irutzen baldin bazaizue, 3 gai ditugu, 3 gai horiek udalerri batzordetik datozkigu, eta lehenengoarekin hasiko gara. Eta horrela, denbora... Kontu bat txomin, hitz egin dezaket? Oso labur, da kontu metodologikoa eta gure ustez, 3 gaiak hau da, azalpena beharko luken eta hauek ohiko udalbatzaren gaizerrendan zeudelarik, honek beharko luken ohiko udalbatzaren jarraipena izatea, baina ez da horrela egin, eta azalpen bat izan beharko litzateken zergatik gertatu ziren bertan bera, eta zergatik egiten den ez ohikoa. Hori da guk aktan agertzeko besterik ez, eskerrik asko. Bueno, eman beharreko azalpena aurreko gunean izan zen eta udal idazkariak adierazi zuen irizpidearekin bat eginez erabaki genuen ohiko udalbatzako gai zerrendatik ateratzea, mahai gainean jartzea, eta orduan finkatutakoan pentsatu dugu oinarri horiek betetzen dituenez, ez ohiko honetan egin dezakegula. Ez da besterik izan, horretarako. Niri gustatuko litzaiake argitzea, deialdia egin zela ostiralean eta 3 puntuko deialdia egin zela. Ordutegia deialdiarekin batera jarri zela eta azalpena jaso dugu, baino bai uste dut, zinegotzi guztio jaso dugun udalbatza honetarako deialdia, etzela puntu bakarreko deialdia, baizik 3 puntuko deialdia izan zela, aurreko ostiraldean jaso genuena eta ordutegiaren azalpena alkateak eman duena, nik behintzat atzo adierazi nuen bezala, ez dut uste ohiko tasunekoa denik, baino ondoren azalduko dut gure iritzia. Oso ondo iruditzen zait, baina nik egiten dudan azalpen bakoitzari erantzuten hasten baldin bagera, lasai, denbora sartuko dugu eta patxada egingo ditugu beharrekoak. Goazen lehenengo gaiarekin. Magdalenako kubaren PAU edo hirigintza jarduketa programaren behin betiko onespen proposamena. Proposamen horretarako jaso dugun dokumentazio ugaria hortxe dago, udal arkitekto Andrearen txostena, udalerria batzordeak egindako diktamena, eta gero beste txostenez gain, bai edukia, kasu honetan, eduki zehatza. Azalpenarik egingo dut, eta esango dut, Magdalena Kuboaren pau honen behin betiko onespena egiteko, noski, udal arkitektoak egindako txostenean oinarrituta, plan orokorrak finkatzen duela, Javier Ugarte kalearen bi alde eta nolabait desagertutako Magdalenaren Kuboaren eremuan betetzen dutenak, eta bestetik Murroa Malau finkan, ez eraikigarritzat jotzen den horretan, planteatzen zen
jarduera bateratu bat egitea. Eta horretan, aspalditikan ari da udalau, eta nolabait esateko, eta jakinen gainean izateko, xehetasun azterketa onartu genuen, hasierako onarpena eman genion ekainaren 11an, dekretu bidez, 1.4.2.1 eta 1.4.2.2020 dekretuaren bidez, publikoa egintzen hasierako onarpen hori, informazio publikorako epea bukatu zenean batzordera eraman zen, nolabait esateko tramitazioa jarraitu zuen, esan dezagun, xehetasun azterketa horrek bere tramitazioa jarraitu zuen eta jarraitu du ohiko bideak betez. Beste alde batetik, hurrengo pausua horrelakoetan, urbanizatzeko jarduera programa egiten da, hiritartze jarduketa programa, eta berez, hori ere hasieraz onartu zen ekainaren 9an, eta hori ere beste alkate dekretu baten bidez. Jendaurreko epea ireki zen, ez da alegaziorik aurkeztu, herritarren parte hartze programa bat ere egin da, ez da horretan halakorik izan, eta batzordera eraman da. Eta beraz, plenora zer dakarkigu, noski, behin betiko onartzeko proposamena. Ez dut uste orain momentua denik honen inguruko azalpen guztiari ekiteko, eta honek hiriarentzat duen garrantziaz aritzeko, uste dut denak ohartuta gaudela horretaz, ohartuta gaudela hirigintzaren ikuspegitik Hondarribiak eta bereziki Alde Zaharrak eta Portuak bilen artean lotura hori egiteko gune oso interesgarria dela, eta oso interesgarria esaten dudanean, oso interesgarria da, berez garai batean baluarte bat izan zelako hor, eta zentzu horretan, ondare arkeologikoa badagolako eta ondare horren lanketa bideratzeko oso interesgarria delako, alde batetik, gero beste alde batetik, mugikortasunaren ikuspegitik, zalantzarik ez da portua eta kaliaren arteko lotura egiteko gune oso importantea dela. Eta hor, bai plan orokorrean egiten zen plantamendu bat, eta nolabait irisgarritasuna hobetzeko igogailu baten plantamendua, eta horren garapenari begira oso interesgarria da. Beste alde batetik, noski, etxebizitzen ordenatze bat ekarriko du, eta ordenatze horrekin, nolabait esateko, aipatzen ari garen portu eta kaleren arteko lotura hori, edertu ez ezik, osatu egingo da eta hobetu. Eta kasu honetan, hemen ekartzen da, hori, jarduketa programa horren, behin betiko onespenerako proposamena. Interbentzioak. Bai. Eskerrik asko hitz emateagatik egunon guztioi. Eta, alkateak azalpena emateko hartu den patxara berarekin eta udalbatza denez eztabaidatzeko gune nagusia daukaguna herrian, guk ere patxara osoz eta soseguz eztabaidatzeko gogoz, bai puntu honi buruz eta baita udalbatzari buruz ere. Asteko adieraziko dugu, astebeteko epean udalbatza deitza erabaki duela alkateak, baina aurreko asteko egoeraren antzekoan. Aipatu duen informazio, helarazi zaigun informazioa 36 orduko epearekin bidali zaigu, eta ez gara gauza txikietaz ari. Bi txosten bidali zaizkigu guztira. Bigarren puntu honena, lehenengo puntu honena eta bigarren puntu honena. 300 orritik gorako dokumentazioa. Batzordearen aurretik bidali beharko lituzketenak. Bertan, batzordean, jakituriaz eztabaidatzeko eta udalbatza aurretik ere bidali beharko lituzketenak. Zinegotzi guztiok
jakituriaz eta arduraz bozkatu ahal izateko proposatzen dena. Aurreko asteko udalbatzan esan zitzaigun dokumentazioa emantzela. Eta hau zen, batzordean emantzen dokumentazioa. Hitz egiten ari garen puntuari buruz. Horri bat. Aldiz, ahotsan hitzek eskatuta, dokumentazio falta zegoela, hau da, Madalena kuboaren inguruan, herenegun arratsaldez bidali zitzaigun dokumentazioa. Horrelako dokumentazio batekin eta denboraz eztabaidatu dezakegu. Hau da dokumentazioa, zinegotziok behar duguna. Hemen udalbatzan bozkatzen dugunean arduraz bozkatzen dugu. Arduraz ez proiektuarekiko soilik, baizik gure buruarekiko arduraz ere. Herritarren arduraz ere. Beraz, aurreko astean esaten genuen bezala, zer babesten ari da udal gobernu taldea? Herritarren defentsa edo eraikuntza enpresen defentsa. Guk argi daukagu. Ikusi dugu hainbat eraikin berrietan gertatu diren irregulartasunak. Muliaten, Patximoskenean eta Barretan duplexak egin dituzte edo egiten ari dira. Eraikigarritasuna gainditzen zutelako egin ziren eraikinetan hain zuzen ere. Gaur onartzera ekarri nahi dituzten proiektu hauek, bai Madalenako kuboarena eta bai Domingo Txeneakoak, 1,5 milioi eurotik gorako kosto izango dituzten etxeak izango dira. Herriko semeek ordaindu ezingo dituztenak edo bizi osoko zorpetzea eragingo dutenak. Ez ofizialeko etxeen gainean lehenetsiko dira promozio libreko etxeak Hondarribian. Promozio honek, Madalenaren kubokoak hain zuzen ere, etxe bizitza publiko egiteko lurzoroaren legeak ezartzen duen obligazioa erosi egingo du. Etxe bizitza horien erosleek ordaindu beharko dute eskubide horren gain kostua. Hau da, etxe bizitza horien prezioa puztuta izango da. Gu ez gaude eraikuntza enpresen kontra. Gu ez gaude etxe bizitza pribatuen kontra. Baina ahotsan hitzen publikoak nahiago ditugu. Etxe bizitza publiko eta pribatuen arteko oreka baten alde gaude ahotsan hitz udal taldean. Baina Hondarribian ez da oreka hori gertatzen. Ez orain, ez aspaldiko urteetan ere. Madalena kuboaren promozio honengatik 1,6 milioi edo 1,5 milioi eurotik gora jasoko du Hondarribiko udalak, babes publikoko etxe bizitzei zegozkionak, eta udalerriko lurren ondasunengatik sorturiko eskubideena. Adibide bezala, montainenekako promoziorako proiektua eztabaidatu genuenan duela denbora gutxi, 2,5 milioi euroko konpentsazioa aurreikusi zen. Zenbat babestutako etxe bizitza egin litezke Hondarribian ekarpen horiekin bakarrik? Nola eragingo luke etxe bizitzen prezioan Hondarribiko udalak babes publikoko etxe bizitzak egingo balitu? Etxe bizitza publikoak pribatuen konpetentzia bihurtuko lirateke. Eta pribatuek prezioak merketu beharko lituzkete, lehiatzeko. Alokairuen prezioak ere merketu beharko lituzkete lehia horretan sartzeko. Baina Hondarribiko udalak ez du egin nahi izan etxe bizitza publikoak sustatzeko politikarik. Testuinguru honetan, herriko gazteriaren emigrazioa bultzatzen du PNV-ren hirigintza politikak. Etxea lortzeko zailtasunari, herrian ibilbide profesionala garatzeari loturiko proiektu faltarengatik. Politika hauekin, gure seme-alabek ezingo dute Hondarribian bizi. Gure seme-alabek, aurreko belaunaldi batzutakoak bezalaxe, herrian lan egiteko proiekturik ez dute gauzatuta ikusi, adibidez Zubiatako parkea, eta etxe bizitzaren prezioak ez daude langileen soldaten aukeran. Langileon soldaten aukeran. Gu ez gaude eraikuntza enpresen kontra.
gu ez gaude etxe bizitza pribatuen kontra. Etxe bizitza publikoen alde gaude. Politika sozialen alde gaude, Ahotsan Hitz Udal taldean. Eta Hondarribitarren alde gaude. Hirigintza ereduari dagokionean, bai aipatu nahi dugu, APOa onartu aurretik hasita, hirigintza alorrean arazoak izan ditugula Hondarribiko udalean. Gardentasun falta, zurruntasuna, udan, gabonetan edo pandemia garaian proiektuak onartu izan dira. Hau da, isilpekotasun baten testu inguruan. Honelako gaiek eragiten dute tentsioa udalaren jardunean. Informazio hori gabe proiektuak onartu dira udalbatza honetan. Aurretik Txominek aipatu duen bezala, Madalenako kuboaren estudio de detalle delako hori aurreko astean onartu zena, ez genuen dokumentaziorik eduki eskura zinegotziok. Beste bi puntuak gaur ekarri direnak ere ikusi dugu. Etzegola dokumentaziorik, gaur jaso dugulako. Gaur, herenegun jaso genuen dokumentazioa gaur eztabaidatzeko. Arratsaldez, gaur udalbatza goizez, 60 orriko txosten bat, 70 orriko txosten bat, eta 230 orriko beste txosten bat. Horrela baldin bada modua gauzak ongi aztertu eta debatitzikoa, guk uste dugu ez gerela zuzenari. Gainera, informaziorik ez dugula aipatu eta haserretu egiten zaretenaren itxura ematen duzute. Udalbatzan bozkatu duguna ongi jakiteko eskubidea eta ardura daukagu. Beraz, gu gara egoera honen aurrean haserre gaudenak. APO berria egiteko prozedura da udal gobernu taldearen ibilbidearen adibide garbia. Ez dugu inolako informaziorik zein bide egiten ari den. Galdetu egin behar izaten dugu eta galdetzen dugunean asealetik esaten digute txosten batzuk eskatzen ari direla edo horrelako gauza. Adibide bezala jarri nahiko nuke, hemen dokumentazio honen artean izango dut, ez dut aurkituko, baina dekretu bitartez egiten ari direla gauzak. Adibide bezala jarriko dut, udal planeamendurako aholku batzordearen dekretua. 2085 dekretua ez banago oker. Iraia bukaerakoa. Ez zaigu ez batzordean, ez talde bakoitzari jakinarazi planeamendu aholku batzordea martxan jartzeko asmoa dagoela, baizik dekretu bitartez, dekretua jarraitzen baditugu, ikusiko dugu horrelako lanketa bat egiten ari dela udala. Hori ez da bidea. Hori ez da bidea hau martxan jartzeko erabakia udalbatzan hartu genuenean hitz egin dakoa edo adierazi genuena. Lanketa hau denok elkarrekin egiten ez baldin badugu, aurreko hirigintza antolamendurako proiektuari bezala gertatuko zaio. Bertan bera geratuko da. Eta gatazka izugarria izango da berriro ere Hondarribiko udalean. Ondorio bezala eta bukatzen juteko, aurreko asteko udalbatzaren ondorioa da gaurko udalbatza hau. Ezoikotasunean oinarritua, goizez. Maiz hitz egin dugun bezala, gardentasunari eta informazio zabaltzeari udaleko ateak... Markatuko idazu Igor, eskertuko nuke gaiari lotzea. Bestela, bakoitzak horrela egiten baldin badugu, hasiko gara erreplikan, eta bar, eta esan duguna, nik ez dut bat erazorik debatetan aritzeko gehiago uste dut, argibideak eman ditugula, bat nik eman dut, zuk erantzun duzu, eta uste dut, zentzu horretan, jorratu dugula. Bueno. Eta barkatzen dizut Txomin, baina esan dudan bezala amaitzen ari naiz, eta eskertuko nuke amaitzen ustea. Gaiarekin lotuta dago? Dudarik gabe. Orduan bai. Udalbatza sari naizelako hasteko, udalbatza honetaz, eta hirigintza
Bai, minon, puntu honetaz ari gera. Bai, puntu honetaz, udalbatzaz eta puntu honetaz ari naiz. Ezoikoa eta ezoikotasunean oinarritua. Maiz hitz egin dugun bezala, gardentasunari eta informazioa zabaltzeari udaleko ateak irekitzeko udalbatzak arratsaldez egiteak komeni da. Eta aldiz, goizean goiz osoko bilkura hau deitza erabaki du alkateak. Herritarren gehiengoak jarraitu ezingo duen ordutegi batean. Zigorra ezarri izanaren itxura guztia du neurri honek, Txomin. Informazio eza zen aurreko astean Abotxanitz udal taldetik argudiatu genuena eta nabarmen ikusi da arrazoi osoa genuela. Gobernu taldetik informazioa bidali eta argitu izana argudiatu zen, baina duela 36 ordu jaso dugu dokumentazioa. Eta argi erakusten du jaso dugunak ez genuela aurrez zegokigun informazioa helarazi. 36 ordu, 60 orriko eta 250 orriko txostenak prestatzeko. Indefentsio juridikoa argudiatzen dugu gaurko udalbatza burutzen ari den honekin. Ez da egon gaia aztertzeko behar adinako denborarik. Argi dugu Abotxanitz udal taldearen eginean zein irizpide defendatuko dugun. Lehen aipatu dudan irizpideak jarraituko ditugu. Eta udalean defendatzen saiatzen gera. Baina udalean ezin bada dagokion lekuan defendatuko ditugu. Mila esker. Beste interbentziorik? Sí, yo quería intervenir también para explicar cuál va a ser nuestro voto. Nos parece muy interesante es la parte de este proyecto que tiene que ver sobre todo con la construcción de esa plaza donde va a estar ubicado el ascensor, ese ascensor que va a permitir solventar esa diferencia de cuota entre el barrio de la Marina y la parte vieja. Seguramente los vecinos de la parte vieja lo van a agradecer. Sin embargo, nuestro voto va a ser la abstención, porque según nos ha podido llegar, hemos podido hablar, parece ser que la constructora no ha consensuado todavía los acuerdos con todos los propietarios de la otra finca, la de Javier Ugarte. No disponemos además del plan de rehabilitación de la parte vieja, tampoco del plan de las murallas, y el plan general de ordenación urbana en este momento está como está y por eso nos vamos a abstener. Ondo. Ez dakit beste interbentziorik. Nik bai beste interbentziorik ez bada Abotxanitz erantzun barrio dela. Igor, asko lasaitu nazu. Asko lasaitu nazu. Katastrofismoa eta mesianismoa ez dira ez gaur goizekoak eta ez biharkoak. Gaurkoak ere badire. Eta beraz, horrekin argi dago, ez dugula deus ere ondo egiten. Ez hori bakarrik, aditzera ematen da ez dugula ondo egin nahi. Eta zuk badakizu, hori ez dela horrela. Zuk badakizu hori. Gertatzen dena da, hemen guretzat itzin beharrian, uste dut beste norbaitentzat hizketan ari zarela. Eta hori zilegi da, nola ez da zilegi izango. Inon, lasaitu gendazu. Ez dugu deus ondo egin. Batzordean informazioa azalpena eman zen entzuteko prezineten, niosantzen duten, apoaren kontrako sententziaren ondoren, eta ondorioz, etzen dutela parte hartuko bozketan. Eta zilegi da, nion hori esan egin behar da. Eta hasierako onarpena egin zenetik, pandemia garaia zen, noski, pandemia garai izaten jarraitzen du. Hemen, egiten ez dugunean, egiten ez dugulako. Egiten dugunean, gardentasunik gabe, ezoikotasunean, eskutatuta, eta egiten dugula, esaten da, mira, lasaituago gaude. Ikusten dugulako, benetan, Abotxanitzen kolaborazio asmoa itzutza direla. Abotxanitzek beste zerbait nahi du. Eta garbi dago. Eta zentzu horretan, zer egingo diogu? Saiatuko gara lanak ondo egiten.
egiten dituenak garbi dago akatsak egiten dituela. Eta barreratik begira dagonak, normalien ez du akatsik egiten. Minon ez du egiten. Horda, zentzu horretan, zer ingo digu. Eta gauzatxo bat, gai zerrendak egia da alkatiak finkatzen duela, eta hitzak ere alkatiak ematen ditu. Claro, kuestionatzen hasi behar baduzu, nire interbentzio bakoitzaren ondoren, nik esan dudana, pues, alkate orde dituko zaitut. Alusioengatik hitza eskatzen dut, ez dakit alkate jaunako emango didan hitza, beradi dagokio hitza ematea eta lasaitua hartzen duzula esaten dezu, nik eskatuta egongo nitzateke. Izan ere, aurreko astean, udalbatzan esan genuenean dokumentaziorik etzela egon, dokumentaziorik, onartzera gindoa zenaren dokumentaziorik ez genuela jaso, ados etzinela esan zenuen. Argi eta garbi esan zenuen ados etzinela. Dokumentazio hau udalbatzarako jaso behar dute zinegotzi guztiek, udalbatza aurretik. Denboraz eta patxaraz aztertu ahal izateko. Hau ez da bi horriko txosten bat, gauza hauek teknikoak dira, irigintzako gaiak teknikoak dira, eta sakonak dira. Baina ez dute esango udalbatza aurretik jaso behar denik, soilik. Eta lehen nire interbentzioan esan dut, eta badirudi, alkate jaunak ez duela ulertu nahi. Batzorderako dokumentazio guztia aurrez jaso behartzen. Batzordean, dakigunataz hitz egiteko. Ez du balio batzorde batera jutea, eta batzordean bertan azalpena ematearekin, paper bat ematearekin informatuta gaudela. Esatea, txomin. Horrek ez du balio. Eta nik ez dakit, oso gaizki azalduko nintzen segurazki, edo oso gaizki ulertu didazute. Nik ez dut esan dena gaizki egiten denik. Nik ez dut esan dena gaizki egiten denik. Baina bai esan beharra daukadana, da denbora daramagu forma eta modu hauetaz hitz egiten. Eta hauek ez direla moduak. Denbora daramagu esaten, elkarlanerako bide gehiago egon behar dutela. Eta ez daude bide horiek. Txomin, gutxiengo demokratiko eta sari gara hitz egiten. Gutxiengo demokratiko eta sari gara hitz egiten. Elkarlana bilatzen den edo ez den bilatzen, hori egongo naiz posik edo ez naiz hain posik egongo. Bilatuko dugu elkarlana edo ez. Baina gu esaten ari gerena da, dokumentazioa eskura izatea, gutxieneko demokratiko bat dela, horretatik abiatuta hitz egin izango dugula. Eta aurreko astean, esaten genuena zen, ez genula dokumentazio hori euki. Gero gure iritzi politikoa izango dugu, bata edo bestea, agian ados jartzeko aukera eukiko dugu. Zaila izango dena da, ados jartzea, bilera aurretik 24 orduko epe batekin gutxi gora bera, bidaltzen badiazute, barkatu hobeto esan da, 260 horriko txosten bat. Ez dugulako aukerarik izango eztabaidatzeko. Ez dugulako aukerarik izango ongi jakinda etortzeko eta onera proiektu bati buruz bozkatzeko. Horregatik esaten dut indefentsioa daukagula. Gutxieneko eta sari gera, txomin, ados jarriko gera edo ez. Baina esaten ari garena da, hemen, oinarrizko gauzak betetzen ez direlari. Eta lehen aipatu dut baita nire interbentzioan, apo berriari buruz, talde politiko guztiok ados azaldu ginen. Eta abotxan hitzu taldeaz aparte, bai PSE alderdia eta bai Bildu alderdiak ere, adierazi genuen udalbatzan prestutasuna elkarlanerako apo berria egiterako garaian. Etorri alda gobernu taldetik inor adieraztera zertan diren urratsak.
etorri alda bai batzorde bidez edo talde bakoitzari informatzera ze asmo dauden, ze epeetan nola bideratuko ditugun gauzak. Ez, gure taldera behintzatez. Galdetu izan da, nosbait oposizioko taldeen aldetik ia nola dagoen hori batzorderen batean. Eta txostenak eskatzen ari gera. Horrelako erantzunak. Zein txosten, nola daude, nora goaz, ze helburu dugu, ez alditugu partekatu behar, herri guztirako dugun irigintza proiektu berri bat egiterako garaian, denon artean, alde neurrian behintzat, ze lanketa egin nahi dugun. Dekretu bitartez ikusten dugu, aholku batzorde horren edo dokumentu bat martxan jartzera doala, aurreko planeamenduko aholku batzordea bertan bera geratzen dela eta berria sortuko dela, ja, hilabete luze dela, dekretua sinatu zela, eta ez dugu inolako informazioa. Adierazten ari gerena, Txomin, eta nire taldetik behintzat, nik bozera maile bezala kasu hontan, horrela ez dela bidea egiten. Baina, gaurko udalbatza eta aurreko udalbatzarena ja ez da bakarrik borondate edo nahi politikoa, da gutxieneko demokratikoak ez gerela betetzen ari. Eta horren kexu izan gera. Eta gaur ere, horren kexu gera, indefentsioa dugula, sentitzen dugulako, horrelako prozedura bat egiten den momentutik. Eskerrik asko. Ez du inor aspertuko gure eztabaidarekin eta beraz bozketari ekingo diogu. Bozketari ekiteko, aldeko botoak, kontrako botoak eta abstentzioak galdetuko ditugu. Idazkari Andrea, zurea da hitza. Gera bozketarekin. Txomin Zagarzazu. Barkatu, bai. Juan Mari Altuna. Bai. Maria Serrano. Bai. Bai. Gotzone Larrarte. Bai. Juan Luis Silanes. Bai. Gonzalo Carrión. Gonzalo Carrión. Bai. Edurne Etxeburu. Bai. Arantzazu ez dago. Silvia Mazabel. Perdona, que sí estoy. Ah, pues es que no te veo en la pantalla. Barkatu, Arantzazu rojo hor dago. Ras. Ah, barkatu, bai. Hemen. Mugitu behar dezu, alde batetik eta bestea, eta igual ikusten azu. Bai. Silvia Mazabel. Bai. Igor Enparan. Nik ez dut bozketan parte hartuko. Lupe Queiruga. Ez dut bozketan parte hartuko. Estitxu Ortiz Berea. Ez dut parte hartuko. Aitzol Arroyo. Nik ez dut parte hartuko. Josu Álvarez. Abstentzioa. Noemí Odrozola. Abstención. Y Xavier Isasi. Abstentzioa. Xavier Bengoetxea. Abstentzioa. Behatzi alde, 4 abstentzio eta 4 ez dute parte hartzen. Beraz, gehiengoz onartua. Domintxeneko xehetasun azterketaren behin betiko onespen proposamena da bigarren puntua.
Eta bigarren puntu honetan, aipatu zen bezala, eta aipatu izan den bezala, honek ere bere ibilbidea egin du udaletxe honetan. Azkeneko referentzia emateagatik, 2008ko urriaren 22ko udal batzordearen diktamena hortxe dago. Bertan adierazten da udal arkitektoak azaldu zuela azterketaren edukia eta tramitazioa, eta eskaini den dokumentazioan ikusi daiteke jarraitutako ibilbide horiek. Xehetasun azterketa bat denez, noski abiatzen da hasierako dekretu baten bidez, prozedurek horrela esaten dute, hasierako onarpena, eta alde horretatik batzordean eman dira egin diren urratsen berri. Eta honetara dakargu, domingo txoenean, xehetasun azterketa horren plangintza. Kasu honetan, bai arau subsidiarioetan oinarrituta zeuden irizpideak gero plan orokorrean jaso ziren, eta horrela egin da ibilbidea. Ez dut uste, azalpen luzeagoetan aritzea, merezi duenik momentuan interbentzioak. Bai. Bueno, lehengo lepotik burua, eta ez dut errepikatuko lehen adierazitako guztia, baina bai nahi nuke adierazi batzordean jorratu zenean informazio hau, banatu zen dokumentazioa, horri hau izan zela. Horri bat. Aldiz, herenegun arratsaldez, udalbatza aurretik 36 ordu lehenagotik, bidali zen dokumentazioa 230 orriko txostena. Hau da informazioa banatzea, eta guk ez dugu informazio honetarako aukera izan ez batzordearen aurretik, ez ere udalbatza hau ongi prestatzeko eta dokumentazio guzti hau ongi aztertzeko denbora nahikorik ere. Hannah Arendtek esaten zuen politika izan daitekela pertsonen arteko harreman natural bat edo dominatzaile eta dominatuen arteko harreman batean oinarritutakoa. Dikotomia hori egiten zuen politika egiteko moduen inguruan. Eta kasu honetan, gure iritziz, Agotxan Hitz udaltaldearen iritziz behintzat, hemen gertatzen ari dena da, dominatzailea den gehiengo osoa duen alderdiak dominatu egiten dituela gainerako gutxiengoan gauden alderdiak. Ez boska kopuruak ematen diolako herritarren boska erdia baino gehiagoren legitimidadea, baizik ordezkaritza politikoak ematen dio gehiengo oso hori. Eta gainera erabiltzen du hori dominatzaile eta dominatuen arteko harreman batean bezala. Guk ez dugu gustoko, eta berriro esango dut, lehen aipatu bezala, puntu honetan ere indefentsio juridiko argudiatzen dugula, gaur burutzen ari den udalbatza honetan. Ez dago gaia aztertzeko behar adinako denborarik. Gu beraz, lehen egin dugun bezala, puntu honetan ere ez dugu bozketan parte hartuko. Bai, interbentzio gehiago, eskerrik asko. Barkatu txomin, nik udalerri batzordean gertatu zena berriro ere onara ekarri nahi dut. Honek badirudi 2023ko hauteskundeen debatea dela, eta argi utzi nahi dut ez dezutela parte hartzen bozketan indefentsio juridikoatik edo informazioa ez duzutelako. Baizik eta zuen erabakia izan delako, azkeneko apoaren inguruan izan diren prozesu guzti hauetan, zuen erabakia izan da bozketan parte ez hartzea. Ez duzute informazioaren eskaera egin.
ez duzute interesa izan nahi, orain arte. Eta orain, informazioa ez dezutela izan da zuen argudioa ez boskatzeko eta numeritu hau sortzeko. Sentitzen dut. Informazioa beti gure eskura dago. Eskatzen denean, eskaintzen da. Eskatzen denean, eskaintzen da. Eta horrela, jaso duzute, ez esan ezetz, informazioa jaso duzute. Azalpen guztiak eman ditu arkitektak. Inoiz ez da nahikoa izango zuentzat. Inoiz. Bai, hor. Egiten diren galderei erantzun beharrean aurkitzen naiz, eta adieraziko dut berriro, eta Maria Serranori argi gera dakion, guk ez dugu informazio eskatu behar. Ez dugu ibili behar informazioa eskatuz. Informazioa dugu, zinegotzi guztiok, informazioa, udaleko dokumentazioaren informazioaren eskubidea dugu. Baina, haratago noa. Bilera batera etortzen garenean, kasu hontan udalbatza batera, gure boskak ardura dauka, herritarrengan eta gure buruarengan ere. Guztiongan, ni hitz egiten ari naiz, baina ez naiz niregatik hitz egiten, ni bezala zugatik, alkatearengatik eta zinegotzi bakoitzarengatik hitz egiten ari naiz. Ardura daukagu eta etortzen gara, edo ekarri diguzute udalbatza, bigarren udalbatza dugu hau, lehenengoan dokumentaziorik helarazi gabe, obligazioa da helaraztea udalbatza baterako beharrezkoa den dokumentazio guztia. Obligazioa da, ez dugu eskatu beharrik. Eskatu beharko duguna da, helarazten zaigun dokumentaziotik, egiten dugun azterketatik, xehetasunen bat argitzea nahi badugu, hori bai eskatu beharko dugu, eta batzordean edo udalbatzan erantzun beharko digute, bai teknikariak batzordean edo zinegotzi arduradunak udalbatzan. Eskubidea ez, obligazioa dauka udalak zinegotzi bakoitzaren esku dagokion informazio guztia eskura jartzeko. Bestela ezin baitugu gure lana burutu. Bestalde batetik, ez dugula interesik adierazten edo ez dugula apoa berria, apo zarra barkatu bertan bera anulatu zenetik ezertan parte hartu, hori gezurtatzen duen ekintza esango dut. Udal gobernu batzordeak errekurtsoa jartzea proposatu izan duen bakoitzean, apoaren anulazio bakoitzari kontra bozkatu dugu. Parte hartu dugu eta arrazoitu dugu zergaitik bozkatu izan dugun kontra. Parte hartzen ez dugunean, adierazi esplikatzen dugun bezala zein den gure postura. Eta nabarmen geratzen da berriro ere, lehen aipatu dudana, politikaren tirania Hannah Arendtek aipatzen zuena, dominatzaile eta dominatuen arteko dikotomian gaudela. Mila esker. Eskerrik asko, beraz guk onara bozketara ekarri dugun gaiari ekingo diogu, eta kasu honetan, Josu, lehen galdetu dut aber interbentziorik egin nahi zen. Ez, baina ni uste dute, pixat, izan den eztabaidaren inguruan, ni zerbait esan nahi dut. A ber, puntuari buruz ari gera, Puntuari buruz ari gera. Bai, gaiari buruz. A ber, nik, daukan nire kriterioa, bai, lehenago puntua eta nahi puntuei buruz, informazioen inguruan, goitza badakaia bere idea bat nola dian gauzak, ez da? Baina, dira dut, nik uste dut, a ber, hemen, agotzan hitze plantatzen duenean, 50 ordutan informazio bat ematea eskura, arrazoia daukate. A ber, barkatu da zuen. Nahi dut aklaratu, porque netzako, a ber,
arratzoia daukate esanaz, bueno... A ber, Josu, nahi dukenean bozeramale bileran. Bai, baina, bai. Nahi dukenean, bozeramale bileran hitz egingo dugu, minon orain ari garenaz. Bai, baina... Gaitasun ikaragarria dugu gaiak zabaltzeko. Eta, orduan, mesedez, atzo, bozeramale bilera bat egin genuen. Nik presnago bozeramale bileran gai hori tratatzeko, eta gero udalbatzara ekarri behar badugu ekartzeko. Mesedez, saiatu gaitezen, lotzen dugun gai zerrendari. Bai, baina, hemen esan dian gauz batzuk, ez dizkieton hartzen. Esanaz, bueno, zuek ez dakitze beti, arrazoiak diran, gauzak dian bezala. Eta onartu behar da, gauzak ez direla ondo egin, eta ya está. Y no hay más, ya está. A ver, Josu, esan dut. Horregatik nire moto ez da diferente izango, porque objetivamente... Orain ari garenaz. Lehengo hastian erretiratu genitun 2 puntuak gai zerrendatik eta mai gainean utzi genitun. Bai? Eta orain mesedez, bozketa. Beraz, idazkari Andreari galdetuko diogu. Txomin Zagarzazu. Bai, alde. Juan Mari Altuna. Juan Mari Altuna. Juan Mari Altuna. Ez dizuten entzuten. Mikrofonoa. Mikrofonoa. Bai, alde. Vale. María Serrano. Bai, alde. Gotzone Larrarte. Alde. Juan Luis Ilanes. Alde. Gonzalo Carrión. Alde. Edurne Etxeburu. Alde. Arantxa Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel. Alde. Igor Renparan. Ez dut bozkan parte hartuko. Lupe Queiruga. Ez dut parte hartuko. Estitxu Urtiferea. Ez dut parte hartuko. Aitzol Arroyo. Nik ez dut parte hartuko. Josu Álvarez. Josu Álvarez. John, abstentzioa. Noemí Odriozola. No le oigo yo, ¿eh? Abstención. Perdona. Xavier Isasi. Abstentzioa. Xavier Bengoechea. Abstentzioa. Behatzi alde. 4 ez dute parte hartzen. 2 eta 4, barkatu, 4 abstentzio. Barkatu, ondo jaso baldin badut. Beraz, aldeko 9 boto. 4 ez dute parte hartu eta 4 abstentzio. Hori da. Beraz, gehiengoz onartua. 3. gaia hartuko dugu, eta 3. gaia da, Euskal Herriko Justizia Auzitegi Nagusiaren 3-4-2020 epaiaren kontrako kasazio errekurtsoa jartzeko proposamena. Eta lehen APOa aipatu da, eta APOaren, beraz, onartutako APOaren kontrako epai bat dugu. Epai horretan, laburbilduta, Investiki SL, Vicente eta Munitxa Holding S.A. enpresek plan orokorra behin betiko onartzeko erabakiaren aurka sartutako rekursoa, estimatu egiten da. Baietxi egiten da, aurkeztutako demanda, eta Hondarribiko Hiria Antolamenduko plan orokorra deusez deklaratzen du. Argudioak, ematen dituzten argudioak kontuan hartuta, salak telekomunikazioen txostena deiturikoa ez egoteari dagokiona
ez du aintzat hartzen. Eta beraz, bat dator beste auzi errekurtso batzuen epaiekin. Bai, aldez aurretik izan direnekin. Ez hori bakarrik. Nolabait esateko, erreplikatu egiten ditu aurreko epaietan izandako arrazoitzea eta hitzez-hitz. Hauek aurkezten zuten Elbiztieta eta Zaldunbordaren motarako plan orokorrean ezarritako hirigintza zehaztapenen aurka artikulatzen diren hainbat argudio, inon argudio horiek guztiak ezetsi egin dire. Beraz, horren aurrian, EAJak ulertzen du, eta udal gobernuak ulertzen du, aurrekoetan azaldu genuen bezala. Uztailaren 23an azaldu genuen bezala. Bi bide egin behar ditugula APOaren trataera honetan. Bata da kasazio errekursoa erabiltzea, eta horretarako kasazio errekurtsoa erabili ahal izateko prestaketa egitea, eta hori da onera ekartzen duguna bozketara, eta bestia da planaren tramitazio berria. Planaren tramitazio berri horrek izango ditu, ja abiatu zen lehenengo erabakia uztailaren 23an, eta izango ditu bere pausoak, eta izango ditu udaletxe honetan hainbat lan ondoren bete beharrekoa. Hemen planteatzen duguna da, arrazoi berberengatik aurreko kasazio errekursoan prestaketarako erabili diren argudioak erabilita, proposatzen dena da, prestaketa horren aldeko proposamena egiten da. Interbentziorik? Bai, Igor? Bai, hirugarren aldia dugu, gai berdina eta eztabaidatzen dugula. Hirugarren aldia baita auzitegiak anulatutzat ematen duena Hondarribiko hirigintza antolamendurako plan orokorra. Alkateak errepikatu du beraien jarduna edo beraien ikuspegia aurreko aldietako berdina dela, eta guk ere gure ikuspegia berdinean jarraitzen dugu. Uste dugu lehenengo epaiak argi eta garbi adierazten zuela sententzia hori aurrez ere emana dela beste herri batzuetan, eta horregatik sortua daukala jurisprudentzia bat Espainiako Tribunal Supremoan edo Auzitegi Gorenean, baita ere adierazten du errekurtsoak aurkeztu izan direnean, epai horri errekurtsoak aurkeztu izan direnean, ez ditula ontzat eman ere Espainiako Auzitegi Gorenak, eta horregatik hori argudioatuta Ahotsan Itzudal taldetik errepikatu dugu behin eta berriro, hau hirugarren udalbatza dugu, hirugarren aldia delako horrelako sententzi baten aurrean gaudela, ez dakit zenbat iritsiko diren, ez dakit asko ere gehiago dauden horrelakoak iristear edo, baina hirugarren aldia da, aipatuko dugu baliabide humano eta ekonomiko galera bat dela Hondarribiarentzat sententzia honi errekurtsoa aurkeztea. Doktrina ezarrita dago, eta ez gera legelariak gu, baina legelariak dioten arabera, daukan bidea, errekurtso honek duen bidea oso laburra da. Kostea bai izango du ekonomikoki, eta kostoa bai izango du bideratu beharko ditugun baliabide humanoak beste lanketa batean jar genitzakela eta beste lanketa batzutan aurrera genezakela. Horregatik, lehenengo momentutik adierazi genuena izan zen hirigintza antolamendurako dokumentu honen garrantziak handia dela eta planeamendurako dokumentu berri batean lan egin behar dugula. Aurkeztu genuen prestutasuna Ahotsan Itzudal taldetik
hirigintza antolamendurako plan berrian lanketa egiteko. Elkarlanean egin behar genuela, ez alderdi politikoak bakarrik, herriko eragileek ere lan egin behar dutela helburu berean, eta bereziki aditzera ematen genuen beste gauza bat. Planeamendu hori onartzera eramaten den garaian, ekidin behar ditugula gatazkatsuak edo eragile ezberdinekin gatazka sortzen dituzten gai horiek. Ez bai da anulazio oso hau gatazka eragin duen gai bakarra. Baditugu adibidez Iterlinmengo saneamenduaren inguruko sententziak ere badaude, udaletxean jasoak, gatazka hortzegon, eta etzen bilatu, edo etzen udalak gai izan, gatazka horiei bide emateko. Epaitegietan bukatzea tristea da, horrelako gaiekin. Lanketa egin behar dugu bidean, plangintza honen bidean, gatazka horiekin amaitzeko. Adierazi izan dugu gure prestutasuna, baina gaurko egunean, adierazi beharra duguna ere da, lehen esan bezala, kezkaz ikusten dugula hasi den bide berri hori. Izan ere ikusten ditugulako, erabakiak dekretu bitartez hartzen hasiak direla gobernu taldeko kideak, eta gu behintzat eragile bezala, Otsanitu Udal taldea eragile bezala, ez du inolako informaziorik eduki, ez barimada dekretu bitartez irakurri duena. Badakigu lanketa baten hasiera egiten hasi dela, hola adierazi izan duelako alkateak, baina ez dakigu ez nola, zertan helburua garrantzitsua dela, ez gurekin bakarrik. Lehen dudan bezala, eragile guztiekin hirigintza planeamendurako proiektu bat egitea. Eta helburuak batera ezartzea. Eta gatazkak onarpena eman aurretik konpontzen saiatzea. Ez ondoren, zeren ondoren egiteak eragiten du, 2017an onartutako hirigintza planarekin gertatu bezala, 2020an plan hori bertan bera utzi izana, eta egun ditugun gatazka guzti hauek izatea. Horregatik, guztiagatik, guk errekurtsoa jartzaren kontra bozkatuko dugu, eta bai alkateari eta bai gobernu taldeari eskatuko dugu hirigintza plan berria martxan jartze horretan, eragileekin kontatzea, helburuak partekatzeko, eta informazioa modu gardenean landu ahal izateko. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik? Berriro ere, gure voto izango da kontrakoa. Nuestro voto va a ser contrario a, de alguna forma, presentar los dos recursos que se están planteando, porque, bueno, ya lo hemos dicho reiteradamente, lo que ha pasado con el plan general yo creo que es una cuestión que no sé si el equipo de gobierno ha hecho un análisis autocrítico de por qué ha ocurrido esto. Ese es un tema bastante de una envergadura importante, en el cual yo entiendo que, bueno, que ahora se tenga que, bueno, pues recurrir fórmulas en el sentido de intentar aplazar los tiempos para que, de alguna forma, los proyectos que en este momento estaban en vigor pues fueran para adelante. Y lo que no sé es qué puede pasar si, bueno, si no hay una parte, se desestima el recurso en el mes de noviembre, entonces automáticamente caería toda la cuestión. Y luego, aunque lo estimen, si al final bueno, pues lo van a dar como, bueno, de alguna forma den como bueno las explicaciones que se puedan dar en el sentido de limitar a lo que es la parte de telecomunicaciones y la parte agro, y el resto de las cuestiones darlos como bueno. En cualquier caso, yo creo que lo importante es el ciudadano que se vea en este momento en una situación de limbo jurídico, una situación de inseguridad jurídica. Es bien que la inseguridad jurídica el Ayuntamiento lo plantea diciendo, oiga,
Nosotros lo hemos recurrido, entonces mientras el recurso está, pues bueno, no hay tal inseguridad jurídica, sino que el tema va para adelante. Pero bueno, sí existe una inseguridad jurídica, sobre todo para la gente que está invirtiendo. En cualquier caso, yo creo que lo que hay que hacer es extremar, si estamos todos de acuerdo en que el plan general hay que renovarlo, pongamos los medios para que de alguna forma podamos activarlo ya, con voluntad de hacerlo. Y de alguna forma, pues en la medida de que podamos, aquellas personas que de alguna forma en Puebla quieran invertir, pues los protejamos durante este tiempo. Y yo creo que lo que nuestro objetivo fundamental es defender al ciudadano que se encuentra en este momento en una situación un poco de indefensión, pero que en cualquier caso, pues darle esperanzas para que en el transcurso del tiempo y con el nuevo plan general se le puedan resolver sus cuestiones pendientes. Hombre, todo siempre dentro de la legalidad, en lo cual nosotros desde luego no entendemos por qué, es decir, el recurso va a llevar tiempo, va a llevar más incertidumbres, en lo cual creemos que de alguna forma hay que ir a la posición rápida del otro. Entonces, por lo cual nosotros no estamos de acuerdo con que es. Entonces, vamos a votar en contra. Eskerrik asko, Josu. Beste interbentziorik? Bai, Txamin. Eskerrik asko. EH Bilduren ustez, hau ez da problema juridiko, problema tekniko, hau problema politiko da. Pandemia egoeran orain ari gara streaming bidez, ezoiko egoera batean, eta hemen planteatzen den eztabaida egitea da, berriz ere eutsi nahi zaiolako proiektu bati, zaharkituta dagoen proiektu bati. Hau ez da gure ustez Hondarribiak behar duena eta garai berriari begira aukera paregabea daukagu. Hirigintza plan orokor berri bat egiteko, egoera berriari egokitua, denbora galtzen ari gara. Gure ustez argi dago proposatzen den hiri eredua garai batekoa dela. Behar badago 20. mendekoa. Dinot, eztabaidan dagoen ikuspegitik. Horrexegatik EH Bilduk kontra bozkatuko du, udala beste norabide batean jarri nahiko genukelako. Aukera orain, eta ezoiko udal batza honetan eztabaidatzen ari den gaiak hirigintzari dagozkio guztiak, eta hirigintza eredu hori aldatzeko aukera daukagu. Seguru asko konturatuko gara, datozen hilabeteotan eta datozen urtean, garai bateko garapen eredua ez dela eutxigarria. Pandemiak erakutsi digu, zaintza erdigunean jarri behar dugula, eta hiria, kasu honetan Hondarribiko hiria, pertsonen neurrira eraiki behar dugula. Bai zerbitzuen ikuspegitik, baina bai garapen sozioekonomikoren ikuspegitik. Bueno, horiek dira funtzioan gure arrazoi nagusiak honen aurka bozkatzeko. Ez dugu errepikatu behar, bai Igorrek, bai Josuk esandako argudioak, guretzat argudio baleagarria dira, baina berriz ere eta azkenik, esango dugu, guretzat planteamendu politikoa dela. Orain dagoen plan orokor hori aldatu beharra dago, eta egokitu garapen eredu sostengarriagoari, jasangarriagoa, eta esango nuke azkenik humanoagoa. Gure botoa beraz ezetz izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztiei, bozketari ekingo diogu, eta orduan udalia askariari eskatuko diogu mesedez guri aukera emateko, botoa emateko. Bosketakin hasiko gara. Txomin Zagarzazu. Aldeko botoa. Juan Maria Altuna. Bai, aldeko botoa. Maria Serrano. Alde. Gotzone Larrarte. Bai. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Aldeko botoa. Edurne Etxeburu. Alde. Arantza Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel. Alde. Igor Emparan. Akoa. Lupe Queiruga.
Kontrakoa. Estitxurtiz Berea. Kontra. Aitzol Arroyo. Kontra. Josu Álvarez. Esaskoa. Noemí Odriozola. Kontra. Xavier Isasi. Aurka. Xavier Bengoetxea. Aurka. 9 alde eta 8 aurka. Beraz, gehiengoz onartu da 3. puntu hau, eta 3. puntu honekin bukatutzat emango dugu gaurko saioa. Bai aurreratzen dudala eta denok jakinan gainean egoteko, berez guk hurrengo udalbatza, eta hala onartu genuen gure gutegian horren dela hilabete batzuk, azaroaren 29 finkatua dugu, eta finkatua dugu aurrekontuen udalbatza esaten duguna. Bozeramalei adirazi diegu eta aurreratu diegu, aurtengo eta egoera pandemiaren egoera honetan hainbat erakunde hartzen ari diren erabakiak oraindik ere ez daudela denak itxiak, eta alde horretatik bai departamentuka egin den lanketa jaso du udal gobernuak, oraindik iduritzen zaigu gaur bertan adibidez badago Gipuzkoako Finantzen Kontseiluaren bilera bat, hortik pentsatzen dugu etorriko zaigula foru arau berriaren azalpena eta nolabait esateko orain arte ez ziren aukera batzuk irekitzen ari diren neurrian, esan nahi dut horrekin, pixka bat atzeratzen ari garela. Atzeratzen ari gera beste urteekiko eta finkatutako plangintzarako. Guk nahiko genuke, bai udal gobernuaren lanketarako eta baita beste talden lanketarako arrazoizko epeak errespetatu. Eta beraz, lehen adieraziko dizuegu nolabait kronograma berria, datu horiek eskuartean ditugunean. Eta horren arabera aurreratzen dut, iruditzen zaidala ez garela iritsiko azaroaren 29ko plenora beste urtetan iritsi garen bezala. Orduan, oraindik ezin dut esan, zehazki zein den eguna, nion bai, bozeramaleok maiztasunez elkartuko garen ez, guk jakin bezain pronto zein den eta egiten den kronogramaren planteamentua egin dugu bozeramale bileran, eta orduan ondo iruditzen balen bazaizue adostuko dugu udalbatzorren eguna. Bai, bai. Okerrez banaiz azaroak 29 igandearekin? Bueno, gaizki esan dut, buruz esan dut, ostegun horretan. 26, azaroak 26. Eskerrik asko, Xabier. Ez horregatik, bai. Bai, bueno, eta eskerrik asko parte hartzeagatik, eta aritzeagatik, eta beraz jarraituko dugu. Mil esker. Aio. Bai, aio. Agur. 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 Agur, bai, agur.